Udan bertsoaz gozatzeko hainbat modu daude, eta horietako bat bertso udalekuetara joatea da. Aurten ere, hainbat haur, gazte, begirale eta sukaldari elkartu dira 8 txandatan, Euskal Herriko txoko anitzetan. Eta guk, Irainetako txandan sartu irten txiki bat egiteko aukera izan dugu. Bertsolariak datozen egunean, hain zuzen. Jente pilo batek uste dut galdetzen dauen galderi edo bentzen nire inguruen askotan entzun duten galderi da, aber bertso udalekutara etorri leiken bertsotan kantau barik. Bertso udalekutan bertso saletu leike, bertsuen inguruko dinamika, ariketa edo ezagutza asko lantzen die, baina uste dut horrek ezberdintzen dauela hainbaten, ez? Azkenien horrek elkartzen gaitxu, hainbeste realidade ezberdineko jentie eta batera gune horretatik azten die harremanak sortzen. Eta laguntzen zaitu edo lagundu edo egiten izun ekarpena ere da zuke ordura arte edo zeneukan bertso mundu edo realidade hori bakarra ez dela ulertzea, ez? Eta aurrek esaten dutena abestu daleku batzutan jolasten duzu, baina hemen jolastu eta pentsatu, ere ez bertsoen inguruan bakarrik, baizik eta gai desberdinen inguruan eta... Zekintza prestatu dituzu ez zuen udalekutarako Irainetan egiteko? Bertatik, aterpetxetik bertatik eta betiko gure eremutik urruntzeko hemen gertu dauen borda batera joeteko asmu dauku. Errekara joan gara, gaurko egunien bertsolari zen bizitie jasoko dugu. Bertso saiotxo bat eskaini gure aurrei. Urtero bertsolekutan bertsolarien egunean goizetan egiten dena da txoko ezberdinak sortu, aurre edo gazte bakoitzaren gogo eta zaletasunaren araberakoa. Eta gure kaso manatu gara 3 taldetan, alde batetik bertso eskolan kantatu nahi zutenek, egin dute talde bat, gero ez talde batetik gaueko saiorako gaiak prestatu dituzten aurrak elkartu dira beste talde batean, eta 3. taldea izan da ongi etorria eta bertsolarien elkarrizketa prestatzeko taldea. Irainetara, festa eta algara, pozik etorri gara, bertso udalekutara. Irainetara, festa eta algara, pozik etorri gara, udalekutara. Lo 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 bertso udalekutara, Irainetara, festa eta algara, pozik etorri gara, udalekutara. Nola diazuen izenak eta nondik zatozte? Nina ez Iare eta heldu naiz Lesakatik. Nire itzen naiz aize eta Lesantzutik heldu naiz. Nire izena Jare da ere bai eta Urdulizetik etorri naiz. Eta zuen lehenengo aldia da udalekutan? Niria bai. Niria ez, Zuatzan egon nintzen duela 2 urte. Nire egon nintzen aizeekin. Bai, elkarrekin? Bai. Eta orain berriz? Bai. Eta baina arte zer egin duzue? Pila, gauza, erronka eguna... Elkar ezagutzeko jokoak. Bai. Gaubela. Bai. Eta gaurko eguna bertsolarien eguna da, ez? Bai. Eta zuek ze taldetan egon zarete? Ni ongi etorriarena. Ni ere Jarerekin eguna izan etorrian. Eta ni gaiak jartzen. Eta nolako gaia jarri dituzu, Batzuk egingarriak eta batzuk, dependitzen du nola hasten diren. Zatala serioa edo egingarri. Eta kontatu aldi guzu bat, orain bertsolariak hemen ez daudela? Adibidez, begirale bat zuaitz batera igo da, baina gero ez du gehiago, beldur da jaustea berri zuaitzetik, eta orduan aur bat dago bera konbentzitzen jausteko. Miren begiralea zara eta zu ekine aurra. Miren zuaitz batera igo da, baina hortik jausteak beldurra ematen dio. Zuk ekine Miren zuaitzetik jausteko konbentzitzen saiatzen ari zara.
Atxaldea hasi da hain giro ezean, ta dena okertu da horra igotzean. Miren bajatu zaitez modu hain aixean, udalekutan zaude eta ez konkisean. Erraz igo naiz baina orain ze beroa, ze susto gorputzean haze endredoa. Orain ezin dut jaitsi enago eroa, ekartzazu foralen helikopteroa. Ona ez da iritsiko horire jarraika, sortua didazuna gaur haze ataka. Igotzeko egin duzu esfortzu galanta, hasieratik zenun tximinoan planta. Ni jauzika ez noa, enaiz aintentela, bihar arte egongo naiz hemen horrela. Egizuen igabe gaueko gaubela, baina ez esan bestei beldurtu naizela. Bueno, pertsonaia erreala al naiz. Zuk pertsonaiarena etzazu aipatu maiz. Igual enaiz pertsona eta naiz objetua. Nik zehazki erranda zara jatekua. Gaur afaritarako eduki aldugu. Hori eduki zana ez dut hain seguru. Bueno, zer da gazia edo da gozoa? Gazi aldera joan horreman pausoa. Gustatzen ote zaio horko jendeari. Baize marrazki horri begiraze adi. Bale solidoa da eta borobila. Baita gauza unitz ditu segi horren bila. Bale gauza asko ditut tatartean hartoa. Ez plater zabala da hor dago gakoa. Kroketak edo rabak izan aldaitezke. Bai, kroketak ziren ta segi horren eske. Kroketak mejilloiak edo beste zerbait. Gauzau definitzea zaila egiten zait. Matutanok badauka poltsa marka hori. Ere patatak daude hortxe gori-gori. Bale, orduan fritos poltsa bat nintzen ni. Ez zerbait zabala da, tasmatzea komeni. Bueno, fritos zabala ordun bokabitxa. Batzutan zailegia ez alda bizitza. Ez da blokabiloa platerean dago. Bai, hori asmatzea etzen ainarraro. Plater kombinatua ze gauza zaila. Bai, baina eman duzu asmatzeko maila.